Laugarren domeka honetan, ja Paskoa gertu daukagu eta gure postasuna, gure itxaropena bestera batean azaltzen dugu. Leku batzuetan be, abadiak ez dau moraua erabiliko. Arroza baino. Eta horrezagatik, Paskoa gertu dagoanez, Josueren liburutik hartu dugun, Jaungoikoen herriak agindutako lurraldea sartutakoan Paskoa ospatu dago. Guri be, tokatzen jaku Paskoa ospatzea, Jaungoikoa geurenduan dagoalako. Jaungoikoaren maitasuna samurra dala, bigune geure ondoan egoteko premina daukala, eta zergatik deko premina hau, Jesukristoren bidez adizkidetu gaitxuelako. Jesukristo da abadie eta eskaintza. Beren bidez adizkituta gaoz gure alde egin dagoelako. Egizu hau hartu izu eta jan guztiok honetatik. Egizu hau neure oroigarri. Bere oroigarri egiten dugu gure bizitzan tokatzen jakuzan gauzak. Eta evangelian agertzen da moduan geube pentsa behar dugu askotan. Seme txikile. Baina seme txikile eta seme hundile gauza bera eukieban. Aitak ondasunak banatu eutzezan. Banatu, bata hartu eta bestiez, eta era honetan ikus dezakegu semie bat dana galdu eta atzera bebuelta, eta semie hitz egiten hasten zanien, aitaren bezarkada, aitaren barkamen, aitaren errukitasuna agertzen zan. Eta gero torten da beste semie. Bere leialtasuna hotza da. Bere leialtasuna ez dau erakusten behar dan modukoa. Eta horrezegatik minduta agertzen da. Eta minduta agertzerakoan erakusten dugu postasun falta. Eta kristau bat ezin dau postasun faltagaz bizi. Hau da geuri, dagokiguna, postasunagaz. Jaungoikoaren postasunik handia da, geure, edo beto zen da, jaungoikoaren aintza da, geu ondo bizitzea dala. Hoi Jainko, zuitzritzaren bidez, miragarriro adizkidetu zen duzan gizon emakumiek zeuaz. Egizu kristau herria maitasunean bero eta sinesmenean alai, prestatu daitela gero eta urugurrago daguzan Pasko jaietarako. Dobeka honetan aste santuaren ospakizuna ikusten dugularik, otoitxagisa genero adizkidetzeko premioa sakontzen dago. Bai gure artien, bai gure inguruko hainbat gatazka handi eta txiki, bai Jaungoikoa gazbe. Harengatik urrundu garan aldi eta moduen gaitik. Horregatik otoitzak fede posgarriz presaka ibiltzera bultzatzen gaitu. Kristinau bat ezin da leial izan, Jaungoikoagaz alkartzen posa bizi izan gabe. Zeren orduan ez bai dau asko jakin, eta fede posgarrari ospatuko ditugun, eta 50 egunez Kristoren gozamenean biziko ditugun jaietan ospakizunean onarritzen da. Eskentzen dutzu jauna betiko osabide dan oparia. Eta palik eskatzen ospatu dugu igula begirunez eta eskini moduaren salbazioarako. Oparien gaineko otoitzak beste egun batzuetako bideari jarraitzen dutzu. Betiko salbamenaren doeak aurkezten ditugu. Kristo bizia da abadie eta sakrifizio, honen biktima. Odolbakoa baino sakrifizioa. Horretaz jaubeturik jaunari eskatzen dutzagu, modut kontzientzian eta benetako fedeagaz ospatzen lagundi ezagula. Hau da, ez dezagun pentsa eta ez dezagun siniz ordezkaritza batean parte hartzen dugunik. Gure parte arte aktiboa memorialean da. Hau da, domekero Jaungoikoaren herri gisa ospatzen dugun Kristoen heriotzan eta berpizpundean. Horrela jaunari modu salbateko egokian eskaintzeko. Ez da guk uste dugun bezalakoa izan beharko leukela. Ez da jauna izan behar daben bezalakoa. Zure seme-alabei denbora salbagarria omoten dutzezu. Bihotzen garbitasuna barriztau dagien, eta hola neuren grina txarretatik askaturik, mundu igarokor honetaz arduratu daitezan, betikoari zintxoago jarraituz. Garizumako bigarren prefazioa, garizuma bihotz barritzea.
Karisumaren bigarren prefazio honek penitentzia espirituaren garamatza. Penitentziaren azken helburantz zeina gure barriztearen beharraz jaubetzea, besterik ez baita. Baina eta egunero jangoikoari konbertitzea. Eta kristino bizitza ez bada jainkoa egunen baten topeko modu bat zoitik. Eta dagoeneko eten bako bidea da. Danok batera, egunero ibili behar duguna horrela, alde batera itxiko ditugu afektu desordena horrek jakitun izango baikara. Jangoikoa ez dara sentidu epen edo izurpen sentimentala bat bakarrik. Beste zerbait bat da. Gutako bakotzetarako maitasun harremana da. Egiten dugunaren mendie ez dagoana. Kontazizunezko seme-alaben irudiak ikuste laguntzea duzue. Baizen eta gure egunerokotasunetik haratago doan maitetasun bat da. Jangoikoaren gandik urrunduta edota arauak bildurre gaitik edo errespetu gaitik betez. Betierekotasun naz baldintzarik ezaz, eta jaingoa gure erdian parabolaren nahita bezala bezen lehen, zain besoak zabalik egoteaz berba egiten duzkun maitasuna da. Hoi jainko, zeuk argitzen dozuz mundu honetara etorri diran gizon emakume guztiak. Argitu gure bihotza. Zure graziaren dizdiraz, zuri atzegin jatzuna erabili daigun beti gogoan, eta zu benetan maitatu zaiguzan. Eukaristia amaitzeko, jangoikoa gutako bakotxek asko dauen baldintzarik bagako maitasuna gogoratzen dago. Mundura datorren gizon oro argitzen dago. Jangoikoaren maitasun hori, lehen esan dodan moduan, beria dala uste da bena ematen deutzen aitaganganan irudikatzen da. Eta oraindik be itzaroten jarraitzen dago. Arek daben maitasuna ezagutzen jakin dezaten. Horrezagaitik danok maitasunez eta jangoikaren graziaz jaubetu gaitezan. Sakramentuen ospakizuna aurkezten jaku, non geure buruari egiten itxi behar dutzagun. Ospakizuna jangoikoen irudia eta antzekotasunetara moldatzeko modu bat da. Zintxotasunez, maitetuz, zure onditasun duin eta atzegin jakona, hau da, maitatzea eta miserikordioz izatea, gure zeruko aitaren alan dan moduan. Zande Isus jauna, zure laguntza ezkedo zuzanok, indartu makalak eta argitu beti, zure argia zeriotza junpetan dabiltzanak. Kas guztietatik bihotzonez atarata, ondasun gorenak eskuratu da egiezan. Bedeinkapenak ahulak garala onartera da garamatza. Hau da, laguntza behar dugula onartzera. Eta beraz, indargune hori eskatzen dutzago jaunari, gure bizitzetan itzale eta eriotza uniak argitan bizial izan ditzagun. Eta gaz guztien garbi-garbiak eta garbiak betiko ondasunak lor ditzagun. Hau da gure nere desio gaurko aurtengo asterako. Prestau behar dugu gure bihotzak jaunoren etorrerako. Berak, badago presteta geure bizitzen sartzeko.